2019 beteko dia 100 urte Peñorrota hil zenetik, eta Asteasuko udalean zenbait ekitaldi antolatu ditugu bera pixkat oroitzeko. Mendeurrena aitzakia dela esan genezake. Asteasuko kultur ondarek duen balioa plazaratzeko aitzeki bat alegia. Peñorrota eta Mikael Elizegi dira gizarte eta komunitate oso baten erakusleak. Peñorrotaren etorria eta sormena edo Mikael Elizegiren euskara eta gaiak lantzeko, sakontasun maila garatzeko ezinbesteko osagaia izan da Asteasuko herria. Asteasu horrek beak inspiratu zuen gaur hemen dugun Bernardo Atxagaren Obaba, mundu osoan ezaguna egin den lurralde literarioa. Ahozko transmisioa da Obabaren oinarrietako bat, eta hori izango da gaurko saioaren haria. Horretako ditugu gaur hemen, Bernardo Atxaga eta Josean Goikotxea. Arratsaldean gehituko zaizkigu bertsolaria Maialen Lujanbio eta Angel Mari Peñagarikano ere. Eta gaur gure hipotesia behintzat zabaldu edo aurkeztuko dugu zein izan duzen Astiasu bertsolari hori. Duela kasik 100 urte Donostira Santo Tomas egunean automobiltxo batean joan zela aipatzen zuen, grabaketa historiko horretan. Grabaketa hori ezaguna da, ez da orain agertu dan zerbait, duela 25 urte, bai Eresbil euskal musikaren artxiboak eta bai bertsozale elkarteak lortu zuten, kasik sasoi berdinean, ze grabaketa hori izan behar dugu diska komertzial bat izan duzela. Beraz, gaur egungo baliabidei esker, egia da, Eresbilek berak artxiboak, pixka bat datuak kontrastatuaz eta ohartu zen Asteasu hori ezin zuela Peñorrota izan. Hipotesiak garbi esaten du bertsolari hori Asteasu, Jose Miguel Vitoria Agote, Aranburu Berri baserrik jaioa eta hildakoa, 44 urtekin hiltzen baserrian, eta izen askokin ezagutu zen bertsolari bezala. Garai hartan gertatzen zen bezala, baserriaren izena hartzen zuen, baino batzutan Aranburu Berri, beste batzutan Aranburu bezala gertzen da, beste batzutan Ambuherri, eta beste batzutan Amuherri ere.